polit hori, zer moduz? Laster zure mundu polit, kutxun eta txiki hortatik irten, eta ikastolan gauza asko deskubritzea hartzaude. Hasieran agian kosta egingo zaizu, baina normala da, lasai. Txikia zara, eta hau guztia berria izango da zuretzat. Beraz, urduri, kezkatuta, pozik, irrikaz edota emozioz beteta egotea normala da. Ikastolan, andereñoa edo maisua izango duzu zain. Zure alboan egongo da. Eta egingo duzun bidai horretan laguna izango da. Gauza asko ikasteko aukera izango duzu. Jolastuz ikasi, abestuz ikasi, manipulatuz ikasi, ikertuz ikasi, gaizki eginez ikasi, haserretuz ikasi. Eta ikasi hitza amaigabea dela ere ohartuko zara. Bestalde, lagun berriak egiteko aukera paregabea izango duzu gurean. Lehenbiziko egunean gelara iritsi eta aurpegi ezezagunak ikusiko dituzu. Baina egunek aurrera egine ahala, aurpegi ezezagun horiek ezagun bilakatuko dira. Eta poliki-poliki, egunero, aurpegi horiek ikusteko irrikan zaudela konturatuko zara. Lagun izateaz gain, agian, bigarren familia ere bihurtuko direlako, eta zure bizitzako lehen abentura honetan lagunduko dizutelako. Beraz, prestaltzaude abentura honi hasiera eman, eta gure familiara gehitzeko. Zure zain izango gaituzu txiki.